Kaixo, nere super txiki eta super familiak. Zer modu zaudete? Itziar Lezabal naiz, aurre mentorea, psikopedagogoa, reiki eta heziketa fisikoko irakaslea. Akizutenik zer nahi duan lortu nire lanarekin? Oroitzen naiz Itziar txiki hura, ze izango zituen. 8 urte, gutxio igual, 6 urte, 6-8 urte bitarte horietan, ziurtasun eza handia zuen, oso sentibera zen, lotxatia zen, eta asko eskertuko zuken, olako laguntza eduki izan balu bere garaian. Noski, familiaren laguntza ezinbestekoa da, baina askotan, norbera duen kontzientziera mugatuta dago. Eta orainik, hainbat formakuntza egin ostean eta esperientzia izan ostean, zuentzako nahi ditut tresna hauek. Zertarako, zuen txikia autonomoa izan dadin erraminta hauekin eta behar duenean barruko konfidantza, boterea eta nahi hori atera dezan. Aurre egiteko oztopoei eta gero eta pertsona hobe batean bihurtzeko, berak nahi duen bizitza eraikitzeko. Beraz, espero dut, zuek ere, zuen lehentasuna hori izatea, zuen seme-alabak ahalduntzea. Beraz, adi egon, uztailak 15 izango duzue doako lehen tailerra guzti honi hasiera emateko. Beraz, horri ikusi nahi zaitut, lehentasuna hori bada. Mila esker.